Leon, Euskal Herria, gaur arratsaldien bildu gea hemen epaitegian Aroztegiko lagunei laguntza ematera. Eta zergatik ez, hotela. Gure kontrako epaiketa maiatzaren 19an hasiko da, aste bat iraungo du, eta bertan eskatzen duguna batez ere da gure kontra eman den talde kriminal izendatze hau eta baita ere koakzio delituak eta bortxa delituak bertan bera uztea. Gutorri gara erratzutik, gure lurre defendatzera, Aroztegiako proiektuaren kontra gaudenez, Aroztegiak gelditzeko asmotan, hori ere aldarrikatzera. Kaixo, gu Zaraustik etorri gara, elkartasuna adieraztea, berai. Gaur Iruñara gerturatu naiz, iruditzen zaizteelako guztiz beharrezkoa dela kriminalizatzen gaituztenean kalera erten eta hortzak erakustea. Eta gainera, natura beharrezkoa dugulako gure osasunerako eta gure bizitzarako. Eta gu naturaren parte garelako, beraz, hemen eta orain. Ara, gina gira barraldetik, lagun andana bat, Siberoti, Basenafarroti, Lapurtar andana bat ere bai, eta sustenguz gure auzo lagunei, baztandarrei, behala, aldi honetan lurraren defentsan. Deieri jauregi txabola ezkutuak, belaietako izerditan tabakoitza, ez dira sartzen zen sakeletan. Ez zaituztegu nahi hemen, ez hemen eta inolez. Ez zaituztegu nahi hemen, ez hemen eta inolez. Esker mila unitz den tortzeagatik. Aroztegia gelituko dugu, maite datzuegu. Aroztegia!